Maite dugu gure herria, askatasun euskia, itzale egiten digu horri. Otxandio, kalitatezko futbolaren helduleku. Aurten ere, futbolak, euskarak, naturak, pertsonek eta Otxandiok zelai eta futbol zelaian bat egin dute. Bertaratutako ikusleei gozatu ederra emanez. Izan ere, Otxandioko koikilipeñak, Vulcano Kirol Elkartea, Banko Mediolanum eta Eusport enpresaren laguntzarekin batera, abuztuaren 24an nesken arteko futbola partidua antolatu zuen. Ikusgarria izan zena. Zentzu honetan, eskertzekoa izan zen elkarren aurka aritu ziren Athletic Club eta Gasteizko Aurrera taldeek eginiko ahalegina. Bai Otxandioko zitari baietz esateko, baita partida bera ere sutsuki lehiatzeko jarreragaitik. Partidako emaitzak zuri-gorrien aldeko 4-0 erakutsi zuen. Ordea, oreka nagusi izan zen lehen zati osoan zehar. Anemiren epaileak atsedenaldia adierazi bitartean. Aldiz, bigarren zatia hasi eta berehala Atletikek gola egin eta hortik aurrera nagusi izan zen. Gasteiztarren atea 3 aldiz gehiago zulatuz. Golegileak Irune Maza eta Nerea Nebado izan ziren, bakoitzak 2 gol eginez. Baina emaitzaz eta eguraldia zaratago, agian politena Otxandio herriko neskamutikoen erantzuna izan zen. Beraien postasun keinuek agerian utzi baitzuten ikuskizunaz gozatu zutela. Bukatzeko, zelai barruko protagonisten esperientzia jaso genuen. Hona hemen beraien iritzia. Leire, eta demoraldi zelan ikusten duzu? Momentu jolastu dugu zen bi partiduak, atera gara nahiko erosasik nik uste. Aurten bai izango dugula liga irabazteko aukera. Gainera, etorri dira berri batzuk oso ondo da, egia esan oso pozik gauz bai. Haupa uzue, zer mola joan da goiza Otxandio aldetik? Bueno, ja nekatuta, baina partido polita. Bigarren aldiz, ez? Bai, urtean etorri gara, eta beti partido polita da Atletiken aurka jokatzea. Nagusi izan dira, baina saiatu gara lehiatzen. Eta zeuri izena? Zeuri izena? Nagore Urriaga. Eta daukazu gurutzatua? Gurutzatua eta meniskoa. Onditu eta horrendik, ez da? Eta zenbat esan duzu? 8 hilabete ja. 8 hilabete. Bai. Nekatuta ja. 8 hilabete tunelean, ez? Bai, tunel luze honetan, bai. Bagoaz. Eskerra daukazula kriston fizioa hemen, honek konponduko zaitu. Fijo baiet. Ia ba. Ondo gelditzen zaizun, importantea. Pero, a ver. Euskal Eskuentzako, Otxandiotik, agur bero bat. Aurretik!